dakit ba, nik uste dut ozenago egin behar dugula. Agian urruti dabil galduta. Saiatuko gara? 1, 2, eta 3! Ikustet berandu dabilela eta horrendik urruti xamar. Ez dakit oso ondo dakin noa etorri barra dauken. Bueno, berriro saiatuko gara. 1, 2, eta 3! Ez dakit ba? Egunon behasain, egunon laguntxo maiteak. Ze mordu zaudete, Aurten ez dingunez joan plazara zuen ikustera. Kriston gripazarak hartu naulako. Baina badak izan orden nire ama? Bai, nire ama mari da. Batzuen taso egina edo basokarre egina. Behasen darrotateliz, amadre maitea eta etxe egina. Bera etorriko da, sua piztera, amaren sua piztera, euskararen sua piztera. Gora Isabel! Gere, zuen mingainak euskararen inguruan ikustean ere, bihotza saltaka jartzen zaitere. Zuen belarriak erne dituzuela, eta zuen ikeak tente dituzuela. Zanak euskararen inguruan. Barkauean, sutondo ekenean, egartzi gozatzen nahi nintzen. kontatu dion, Lehen, behasaiko kale guztiak ilunak zirela, grisek zirela. Baina Andereño Isabelek ekarri zon burumendiko sua, euskararen sua, eta ikastala zarreko sutondo teletan bertan piztuko dirua eta euskararen sua, herriko auzo eta kale guztitatik zehar banandu zituen. Eta horregatik gare hemen, behasaindar guztiok, elkarri esku eman da, eta euskararen baita. Baita, Andereño Isabelek erakutsi ziun, euskara dala kolore, euskara dala kantua, euskara dala bizia, ez alda horrela? Zer da euskara, bizikoza, ez da? Horregatik, aurre eta guraso, ikasle eta irakasle, danok piztu dezagun kriseilua, euskararen kriseilua. eta mantendu dezagun euskaldun barrokean bezala, euskara piztu dezagun. Ez dakit ondo piztuko da, baina lagunik Bai, egun lehor eta sendoa jarri dugu. Eta horren gurten ere, hemen izango duen gartxu. Eta orain, euskararen bandero lanitiko. Geneko txakartxik ez Euskarai, gartxi pozpozik egongo da urte guztintzean, baina zuen txikiratzen, zuen abesti, kantu, dantza eta jokuetan, mantendu dezazuen euskara. Hola egingo dezuen? Eta gure plazak argi berezi batez egin du diztira. Zuen ahots, ribarre eta zuen euskararen argiagatik. Euskara gure barruan dago. Nigan eta gugan. Eta gaur piztu dugun zua horren simboloa da. Hementxe daukezu. Hauten badugu herriko polit bat. Zuen kriseiluak etxe dituz ez da? Dana piztuta, zondo. Gaur hemen, zuarekin piztuko dituzue. Zu horrek euskararen indarra dakar. Beroa,
eta gogoa. Eta gero, Kriseilu etxera eramago duzue, zuen familian Euskarari buruz hitz egiteko, pentsatzeko, eta etxean ere Euskararen txinparta.